Sanferminetan ere badago aldarrikapenerako tartea eta gaur Gora Iruñak eta eraso sexisten kontrako emakumeen plataformak deituta manifestazioa eginda Iruñeko kaleetan. Gaur osteguna da eta 11 sexu abusu eta sexu eraso bat gertatu dela salatu dute. Erasotzaileak kanpora lelopean abiatu da manifestazioa Gazteluen Parantzatik Gora Iruña plataformak antolatu du, baina Peinen Federazioaren eta Iruñeko udalaren babesa ere jaso du deialdi honek. Gaurko manifestaldia dei egiten dugu egon diren 3 eraso sexualak direla eta baita ere egon diren hainbeste eraso sexistak direla eta bueno, esatea guk konstantzia dugula 3 eraso sexual izan direla, esan behar dugu bat egia da ez dela Iruñan izan, baina bai izan dela Sanferminaren testu inguruan. Eta gero ere, azpimarratzea, ematen diren eraso sexistak, Iruñan ematen ari direnak Sanferminetan ez direla bakarrik Iruñan eta Sanferminaren esparru hontan ematen diren erasoak, baizik eta urte guztian zehar eta leku guztietan ematen diren sexu erasoak direla eta eraso sexistak direla eta ezberdintasuna eta hori da guretzako berriaena eta notizia izan behar dena da Iruñako jendarteak eta hiritarrek planto egin diotela eraso hauei eta ikusiko dugunez gaur manifestazioan jendeak ez dagoela prest halako erasoak gure herrian onartzeko. Asteazkenean bertan sexu eraso bat egitea egotzitako gizon batek onartu egin zuen emakume bati ukituak egin zizkiola Iruñeko taberna batean. Akusatuak onartu egin zuen halaber 2.160 euroko isuna ordaindu beharra eta emakumeari ere 500 euroko kalte ordaina eman beharra. Halaxe ezarria diote zigor gisa. Auzitegiak egindako epaiak frogatutzak jotzen du beraz uztailaren 12an gaueko ordubite erdietan erruztuta Iruñeko San Nikolas kaleko taberna batean zegoela. Eta ostegun arratsaldean gizon bat espetxeratu dute pasaden uztailaren 11an Iruñeko taberna batean emakume bati eraso sexista bat bortizkeriaz egitea leporatuta. Emakumeak esan duenez, gizona bere ondoan dantzatzen ari zen eta momentu batean bularrak, ipurmasaiak eta genitalak ukitzen hasi zitzaion bortizki. Naiz eta erasoa aurpegiratu zioten, gizonak bere horretan jarraitu zuen eta azkenean emakumeak berak genitalak heldu zizkiola esan du. Momentu horretan erasotzaileak aurpegian kolpe bat eman ziola salatu du, lurrera erori eta momentu batez konortea galtzea eragin ziona. Esan duenez, momentu hartan lagunak laguntzera joan zitzaizkion eta erasotzaileak ihes egin zuen. Epaiketa datorren uztailaren 21ean egingo dute eta bitartean gizona espetxean egongo da. Y los agresores han sido detenidos. Además, durante los Sanfermines